Donostian elkartu da Osakidetzako azpikontratatutako garbitzaileak, ea mailan greba eguna dugu gaur, maiatzak 27 eta Gipuzkoa mailan Indian kontzentrazioetako baten hemen gare Donostiako ospitalean. Hiru urte daramatzago kolektibo honetan hitzarmen kolektiboa negoziatu nahi izan, eta aurrera pausuak emun beharrean ikusten duna da patronalan aldetik blokeo total badaola, eta egoera jasanezina bihurtzen hasi da. Pandemia aurretik gure lankarga oso handia baldin bazan, pandemiak egoera areagotu dau eta okertu, ez? Lehen gaizki genden eta pandemia etorri zanean gure lankargak asko areagotu zian. Ikusten duna da bai administrazio publikoan dako eta bai enpresa pribatuan dako ikustezina gala, inbizibleei nahi gaitzuela, ala izenga pandemia guztian, baina gu lehen lerruan egon gagu, egunero ibiliga gure lanpostuetara etortzen, eta ikusten du inungo erantzukizunik ez dabela hartu nahi enpresak, ez da Osakidetzak. Osakidetzai eskatza hau murrizketa gaixo bezitzia, nahi baldin badau bere zerbitzua, garbikuntzako zerbitzua, ona izetia ez egitzea murrizketekin, atzera itzea murrizketekin, eta gatazka honetan daukan erantzukizuna hartzea. Bestalde administrazio publikoa ibe deialdi bat itxak hau, segure sektorea funtsesko sektore bada, baina zertarako da funtsesko sektore. Greba egunean eguneko zerbitzu minimoak ipintzeko, beste zertarako ez. Ze, errealitatea da, gure lanpostuetan, egun normaletan, zerbitzu minimoen azpitzik lan itzen duena. Greba egunak dira, plantilen eguneko eguna kubritzen den egun bakar. Eta hori administrazio publikoak badak, eta hori enpresa pribatuen erantzukizuna beba. Hortaz, gaur kalera erten ga, esateko planto, nazkatu gala, hemen garela, ikustezin nahi behar dima gaitxue be, hemen egongo gala, borrokarako prez garela, eta ala jarritxuko.